Biomasa energia funtsean energia kimikoa da. Bizidunen eunetan dauden konposatuek metatua dutena hain zuzen ere. Konposatu horiek hainbat prozesutan eratzen dira baina guztien azken jatorria landareetan gertatzen den fotosintesia da. Argi energia konposatu kimikoetara transferitzeko fotosintesia egin dezaketen organismo guztiek argia xurgatzen duen pigmentua dute. Klorofila hain zuzen. Klorofilari esker daukate landareek kolore berdea eta fotosintesia gauzatzeko ahalmena. fotosintesian onako erreakzio hau gertatzen da. Atmosferako karbono dioksido gaseosoa azukre solido bihurtzeko prozesuan, landaren sustraietatik surgatutako ura kontsumitu eta oksigenoa askatzen da. Erreakzioan bi prozesu ematen dira, fotokimikoa eta biokimikoa. Erreakzio fotokimikoan argiaren bidez ura deskonposatu eta hidrogenoa eta oksigenoa eratzen dira. Erreakzio biokimikoa nostera eratutako hidrogenoak eta karbono dioksidoko karbono eta oksigenoak elkar erreakzionatzen dute. Azkenean, konposatu organiko egonkorra glukosa eratzeko. Bigarren erreakzioan metatutako energia erabiltzen da. Beraz, erreakzio biokimikoa ilunetan ere gerta daiteke. Fotosintesiak garrantzia handia dauka biosferan. Alde batetik, landare berdeek erreakzio horren bidez eguzki energia eskuratu eta gure planetako energia ondarea aberasten dute. Beste alde batetik, fotosintesian oksigenoa askatzen da, bizidunek arnasa hartzeko behar dutena eta errekuntza prozesuetan erabiltzen dena. Azkenik, fotosintesia oso garrantzitsua da berotegi efektuaren aurka. Atmosferan metatzen ari den karbono dioksidoa erabiltzen baitu, oksigenoa eta komposatu organikoak sortzeko.